bakoitzak, ez da? Bai. Bale, alare gauzatxo bat. Hemen bakoitzak gure maila aurrean gauzatxoa daukau. Baina badakizu ezer, Miren hiltziko dio dela azaltzen. Zen Mirenek urteak daramatza hau aguantatzen, beraz. Miren, orea zuretzat eta urtea amaitu baino lehen bukatu zen, baino gustoa. Zure kamara egiratu zin da bere kamara. Hoixe, Miren, bota. Nire herriko betikoak, 24 urte daramaten zuten bigotu da bat naizela. Bueno, gaur zuek arrazoi. Emigu zuek guri arrazoi. Utzi jaietan emakumei parte hartzen. Naturala da, ikusten dezue, emakumeekin jaia askoz ere hobea da. Eta zuek parte hartzen baduzute, oraindik ere hobea izango da. Hondarribiko festak bigotudekin mundialak izan daitezke. Beraz, 2020 izan dadila, edozein herriko jaietan emakumeak ere parte hartu dezagun. Edozein herriko jaixeta ez da. Aupa, Miren! Aupa, Onjarbi! Aupa! Aupa Euskal Herriko txoko parekide guztiak, aizue?